Gasteizko udalak gogoan zaitu 2018 eta 2019 urteetarako aurrekontuaren zati bat zertan erabiliko duen erabakitzeko. Vitoria Gasteiz hobetuz programaren bitartez, gure hiriak aurrera egitea eta erabakiak hartzeko orduan zeu protagonista izatean nahi dugu. Udalaren eskumenekoak diren arloetan. Kultura, kirola, bizikidetza, parkeak, kaleak, trafikoa. Vitoria Gasteizek obera egin dezakeela uste baduzu, konta ezazu. Esakuzu zer aldatu nahi zenukeen, zenbateko kostua izango lukeen eta noren onerako izango litzatekeen. Erraza da baina zalantzarik baduzu, aholkua emango dizugu herritarren parte hartzerako zerbitzuan. Eskatu itzordua 945-16-87 telefonora dituz, edo mejorando VG obetuz abildua vitoriagidoiagasteiz.org elbide elektronikora iratzen. Nork aurkez ditzake proposamenak? Vitoria Gasteiz hobetzeko ideiaren bat daukan pertsona orok. Zeure kabuz aurkez dezakezu. Edo talde baten izenean, zure elkartearekin, zure isialdi taldearekin, baita zure lankideekin, ikaskideekin, familiarekin, zein kuadrilarekin ere. Ez ahaztu proposamena sinatzea eta gogora ezazu pertsona heldu baten izenpea behar duzula 16 urtetik beherakoa bazara. Noiz? Gogoan izan, maiatzaren 30-etik, ekainaren 23 arte. Nola? Online, udalaren web orrian dagoen formularioa betez edo aurrez aurre herritarrei laguntzeko bulegoren batean. Zure proposamena osatzeko argazkiak, marrazkiak, planoak erantzi ahal izango dituzu. Erraz-erraza. Nik aurkeztu dut nire proposamena. Orain zer? Jarraian zure proposamena onar daitekeen aztertuko dute udal sailetako teknikariek. Horretarako baldintza hauek bete beharko ditu zure ideiak. Interes orokorrekoa, udal eskumenekoa eta teknikoki bideragarria izatea, eta 300.000 euroko aurrekontua ez gainditzea. Zentzuz jokatzea besterik ez da. Nola emango dut ezagutzera? Irailean ezagutaraziko ditu udalak onartutako proiektuak web orrian, edabideetan, sare sozialetan, aurkezpenen bidez, eta nahi baduzu, zuk zeuk azaldu ahal izango duzu jendaurrean zure proposamena. Horretarako antolatuko den ekitaldi batean. Botoa emateko ordua. Urriaren 9-etik 22-ra arte gasteiztar guztiek bozkatu ahal izango dituzte gehien atsegin dituzten proiektuak, udalaren web orrian zein herritarrei laguntzeko bulegoetan. Emaitzak kontuan izanda, zerrenda osatuko du udalak herritarrek aukeratutako proiektuekin. Eta horiek aurrera eramateko, 2018 urterako aurrekontutik 1,5 milioi euro erabiliko ditu, eta beste 1,5 milioi euro 2019-erako aurrekontutik. Vitoria Gasteiz hobetzeko duzun ideia 2018 eta 2019 urteetan jar daiteke martxan. Zeure baitan dago. Argibideak, herritarren parte hartzerako zerbitzuan. 945-16-87 telefonoan. Mejorando VG hobetu zabildua vitoriagidoiagasteiz.org emailean. Herritarrei laguntzeko bulegoetan. www.vitoriagasteiz.org/VG hobetuz webgunean eta 010 telefonoan.